Gazan, azken bi asteotan gertatzen ari dena, Israelen benetako izaera agerian utzi du. Ehunka hildako izan dira, asko eta asko zibilak, eta asko haurrak. Gazako lurralde bat, non 1,5 pertsona 340 kilometro kuadron bizi diren, horako lurralde bat erasotzea jarduera kriminala da. Baina, zoritxarrez, ez da mota honetako lehena izan. Gaza, blokeo kriminala pairatzen ari da azken urteotan. Populazioari sendagairik gabe, janaririk gabe, erregairik gabe eta mundutik isolaturik utziz. Zisjordanian ere ederki dakite zer den okupazio sionista. Harresiak lurra lapurtu die, checkpoint edo kontrolak gero eta ugariagoak dira. Jada 500 baino gehiago Nafarroaren erdia den lurralde batean. Koloniak bertan jarraitzen dute, 11.000 preso politiko dago. Israel ez da estatu demokratikoa, eta ez da inoiz izan. 1948an sortu zenean, garbiketa etnikoan oinarritu zuten, palestinarrak hil eta euren etxeetatik kanporatuz. Nakba, hondamendia, deitzen diote horri palestinarrek. Horren ondorioz, 5 milioi errefuxiatu palestinar daude. Jaio zenetik, bazterkerian oinarrituriko estatua da Israel, estatu sionista. Bitartean, nazioarteko komunitateak, Europako Batasunak eta estatu espainolak naiz frantsesak, eta baita euskal erakundeak, horren barne, Israelen sarraskiaren aurrean begiak itxi egiten dituzte. Horren aurrean gu boikotarekin bat egiten dugu. Zergatik? 200 elkarte palestinarrek eskatu dutelako. Egiten dugu bat boikotarekin. Eta gainera, Hego Afrikan apartheidarekin amaitzeko tresna eraginkorra izan zelako. Horregatik, Israelek palestinarren eskubideak errespetatzen ez dituen bitartean, Euskal Herriak estatu sionista boikoteatzearen alde azaltzen gara. Ondorioz, Euskal Herrian ematen den edozein adierazpen sionistaren dela kultura, politika, erakunde edo kirol arlokoa, edozein adierazpen sionistaren gaitzespen publikoa egingo dugu, eta erakunde eta elkarte guztiei Israelekin dituzten harremanak etetea eskatzen dugu. Estatu sionistarekin harremanak dituzten enpresa, elkarte eta erakundeak publikoki salatuko ditugu. Israelgo jatorria duten produktuak edo okupaziotik onurak lortzen dituzten enpresen produktuak baztertuko ditugu. Honez gain, Israelen benetako izaerari buruzko informazioa zabalduko dugu. Ildo honetan, manifestazio batera deitzen dugu heldu den larunbatean. Urtarriak 10, arratsaldeko 5etan Iruñeko autobus geltoki zaharretik abiatuta. Boikota estatu sionistari eta gora Palestina askatuta.